Lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Urdaibai eta laugarrenetik Orio. Kanpo aldera joateko erdialdekoak eta barrurako alboetakoak hobeak. Lehen luzean Orio gelditu da atzean eta bigarrenean Donostiarra. Liderra garaipenaren jokotik kanpo utzi dute sailkapeneko bigarrenak eta hirugarrenak. Buruzburuko lehia zoragarria izan dute Urdaibaik eta Hondarribiak Ibaizabaleko uretan. Bermeotarrek 2 segundoko aldearekin ekin diote azken luzeari. Joan den asteburua baino askoz maila hobea erakutsi dute gaur. Gorka Aranberrik bigarren kalera jo du lehendabizi eta gero laugarrenetik amaitu. Ama Guadalupekoak tartea jan eta indarrez ondo osatuta dagoen kuadrilla duela berretsi du. Bai, badaude, batillo. Ematen du ez dagoela, baino jende oso nagor barru. Beira bestela, azkeneko urtetan zenbat bandera irabazi eta zenbat egon gara hor goiran. Helmugan 70-100 aldeaz irabazi dute Gipuzkoarrek bizkaitarrei aurre hartuta. Banderak bukaeran ies egin digu eta nik uste nik indako hankasartze bateatikan eta izoratuta. Baina bueno, aurreko asteburuan jasotako golpetik ondo altxagea, mutilak kiston estropain due. Duela 2 urte, orain urrena Sestaon Eusko Labeligako estropada antolatu zutenean ere Hondarribia izan zen garailea.